etorri Egiako porrontxo jaietara. Jaiak astear daude, oraintxe bertan kuadrillak dabiltza beraien karrozei azkenengo ukituak ematen eta. Gu Egiako kuadrilla bat geha, betian ikan Egian izan gera, txikitan txikien jeitxieran taula, eta pixkat nagusitu ginean, pasa ginean handien igoerara. Eta urtero ibili geha, azkeneko momentuan mozorrak prestatzen, eta aurten lehengo astan erabaki genuen jaztea boda gitana edo. Hemen gure haurtxo txikienak, Jonander, Beñat eta Iñaki. Karroa prestatzen jardun ditugu 5 egun edo. Giro honean, beti bezala, eta porrotxoa bazen moduko azten. Urtero bezala earki ziur. Eta hori, gaupa porrotxoak. 8 txupinazoa eta pregoia izango dira Atotxan. Aurten Antxeta Txantxakun Aixieldi elkarteak 30 urte betetzen dituenez, behaiek emango dute pregoia eta behaiek botako dute baita ere txupinazoa. Eta horrekin kuadrillen igoerari ekingo diogu Atotxatik gutxi gora bera Karmengo Amatik jeitsi arte. Metzabainatik igo eta Karmengo Amatik jeitsi arte. Eta behin ingurunetara iritsitak, karaokeari ekingo diogu. Eta ia, euriari ez digun gehiagi ditzen. Zinez bai guretzako auzo izaeraren aldarria urtero. Ez dago beste auzotan ez gurean ainako, harremanetarako topagune pareko. Bela txinga belez oso, hemen txedegu porrontxo. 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 Egia da gure lurra, jantzi plusa, jantzi sudurra. Egia da gure lurra. Parte hartu eta galdu beldurra, jantzi blusa, sudurra, hueza gezurra. Egia da gure lurra, atera kalera eta eman egurra. Entzun, galdu lotxa, egiatik movimiento sin tocha. Plaza hundi gradis atotxa, porrontxo kumeena hotxa.